Hemen dituzue, Joseba Ezkurdia lehenik. Zabaleta ere aipatu izango dute, Elezkano eta azkenik Rezusta. Aze Xaribaria dagoen hemen, Aze Iskanbila. Elizaintzin, Garrido. Eta epaile nagusiak botako du. Txapa airera. Urdin. Daniel Elezkano Zaratamarrak emango dio hasiera finalari. Eta Juan Martínez de Irujok atzo edo herenegun irakurri izango nuen nik Bizkaiko egunkari batean egindako elkarrizketa, ez berari bakarrik, Barriolari eta biei egindako elkarrizketa izan zen, oso mamitsua gainera, eta hori aipatu zuen, lehenbiziko finalean enteratu ere ez nintzen egin. Donostian izan zen, Irujoren lehenbiziko txapelketan, Lasarekin sartu zen finalean, baina Titinak eta Lasak, Titinak eta Koini hirugarrenak aixe irabazi zieten. Eta beste kontu batzuk ere esan zituzten, Abel Barriolak esateaterako esan zuen, ez zaiola kostatu aurten enpresek nola kudeatu duten ordezkoen kontu hori. Eta baten aldeko apustu eginez gero, ez zaiola bidezkoa iruditzen lan erdietan bazterrean ustea. Eta Xabier dirua parean, gorri zein urdi aukeran. Tira, jokatu nahi duenak, batera zein bestera aldekoa egin dezake apustua. Andoni Badiolaren mezua, baina Rezusta, estereotipo denak hautsi dituen pilotaria, ezkerra, azkarra eta jatorra. Ezkerra eta azkarra askotan etortzen ditut bat. Eta jatorra ere, nik uste baietz. Hasi da partida, Jaun Andreok, hasi da urtengo binakako finala. Elezkano, gantxoa, ez du behartu, Ezkurdia. Jose Javier. Ezkerrez, gozatu gabea. Sokora, Elezkano. Ongi, Joseba. Zabaleta. Behartu, gozatu. Eraman Beñatek. Sokoan luze, Pumpalaster, ez zuen sartu beharrik berez. Ez zuen tanto izatekoa, Txokon utzi nahi izan dik, bai. Eta hor luze angulo ukukutatea azaiok, eta nik uste atzela egintzateo hobea zala, beha botela esterren golpea tiraziok, hemen ikusiko jo Txoko nahi zin, anguloa jota ianketatea zaiok, baina atzelari hor behartzin, pelotoi bostea ziaken. Oso behartu eta sartu da. Ezker belauna lurrean tinkatuta zuelarik. Ez du jasotzerik izan. Bat eta huts. Nafarrak aurretik. Notzegie. Ez? Balekoa izan dela adirazi diteke paiek. Ezker bolea zeutsi Beñatek. Jose Javierrek txokoan. Orain atzeraka etorri behar. Jaso. Ez du gozatu. Bai, dauneko 3-4 aldiz hartuek eta denatan etziok estik asmoatu. Eskuan etzaio sartu gainera. Behar bezala etzaio sartu. Aztertutako pilota ongi atera du Bergararrak. Eskuinaren bila. Naita. Azpiterditik. Zabaleta. Seiterdi zazpitik. Beñat. Gozatu gabe. Eta Aze pilota galdu duen Josebak. Eta Aze eskapada egin duen. Kontrakantzen txapapean dagoen argazkilarietako batek. Leku arriskutsua da oso. Hemen duzu esakea. Pasalda lautik. Bai etzematen du. Eta gero bildu beharrekoa, ez du bildu Josebak. Bana. Izalgo Odei Taberna lepo beteta finala ikusteko. Hau Rezusta. Antonio Izaldi bidalitako mezua.
Asier Taboadak gaur Birgeriastarrak Bizkaia frontoian bertan gara. Egurra Danele eta Beñat gaur irabazi. Atera du aurrelari bizkaitarrak. Sartzeko modukoa, berandu iritsi da. Gozakaitz Beñat ere. Ezkerra ire indartsua Ezkurdiak. Golea ere alaxe, zazpira. Antxoa, azkarra eta tanto ona jokatu du Ezkurdiak. Sekulako abiaduran ibili du pilota. Eman eta bizi eta ez dik enbeste markatu baino bi ona, bikote gorri nahoidek, abiadura, indarra, horri etekin ate barratukea. Eta Urdinak berriz zabalean utsunerik handienak. Utsune handinak eta gero Elezkanoke pelota hobeto aukeratu eta ondo markatu. Aurreko bi tantotan sartu askotan sartu baina ez aukera honetan eta gero gaina ez dik behar bezala markatu. Sake gurutzatua. Eta Beñatek ez dio eutsi. 3-1. Hain pilota garbia galdu du, baina aurreko tantoetan ere Gozakaitzan txean ikusi dugu Beña Rezusta. Bost pilota saskian, 6. Ezkurdiaren eskuetan. Larri baina eraman Beñatek. Elezkano eman dio. Ondo Jose Javier, eskatu. Zeroton. Ez du bihurritu bolea. Ongi Ezkurdia. Atzera Zabaleta, gerri-gerrien jota. Ongi Beñat. Pelota eharra irutzezatak hau, lehenengo hau, Pelota beak zebitzek ez di aldatu, Ez ditek aldatu, ez? Eta bai pilota erra du. Naturala. Eta bai ibiltzen dena. Mugitzeko eta txentzeko eta ez du berretxerretxa, Ez. Sotamanoz Ezkurdia gozatu gabe, are gutxiago gozatu du Beñatek zuzenean txapapean txokoan jarrita daukagun kamerara joan da pilotakada hori. 4-1. Ez dakit etenaldirik eskatzeko askorik baote duten Urdinek. Denak ere zintzurra freskatzera etorri dira, baina ez dute etenaldirik eskatzeko. Lau eta bat. Olea Zelezkan ongi. Atzera Joseba, erki. Zabaleta, arretik garria du. Oso, bederatzira. Larri iritsi da Ormabikoa oso nola eman dion Gurupila. Eta nola agorde duen golpea. Partidan ondoen, hauzu sartu duk, Ezkurdia. Ezkurdia oso ondo sartu egor Zabalen pelota bagaldu dit, baina orain arte bea idek, hausten, miniten. Ongi ezkutatu du eta sekulako efektu eman dio. Eta abiadura. Sake gurutzatua. Eraman Beñatek. Atzera Josebak. Beste sake bat. Larri. Orain gozatu du Beñatek. Eta horrekin piztu ditu Urdinen zaleak. Horrelako asko jo beharko ditu gaur.
Elezkanoren ezkerraire luze, Pumpalaster ongi Ezkurdia atzera Danele, Garrobarra. Bere burua saldu du bizkaitarrak. Ezkurdiaren zirrizta, nahiko lanekin. Elezkano orain buruz gai pasatzeko alegina eta bai lortu ere. Kolpea tira egin dio, baina oso behartuta. 6-1. Berriz ere atxeden setera Tozurdinak, orain honetan gainera eseri egin dira iragarkiak. Sei eta batean etenaldia eskatu dute Urdinek, handik aurrera tanto bakarra jokatu dute, tanto bat jokatu dute, 3 pilotaka da besterik ez, Jose Javier Zabaletak. Hortxe ikusi duzue, oso gaizki jo du. Horri etzegoen antzematerik. Urtsak doain hori izaten du, aurkariak engainatzeko doaina. 7-1 eta erreakzionatu beharra zeukate, Josen. Bai, hasiera ez ditu ondo sartu partidu. Resusta ego zakaiz eta galtzaile ere bai. Pelota pareatu ona galdu izki behintzat. Eta Elezkanoke Resusta ez den nagusitzen da ez dik ondo aukeratu pelota. Urrutiti eta gozakaitz. Linikin gabe. Eta orain arte ondona jogatzen ari dena Ezkurdia. Pilotaka da ona Zabaletak, eraman Resustak. Ongi Joseba berriz ere. 7 Bergararra. Jose Javier. Ona. Bila doa Joseba. Bere burua saldu du. Atzera Danele, gozo atzera. Eutsi Jose Javierre. Etzen da erraza. Bolea bihurritu du. Eta tantoa Urdin. Behartzuten. Ezkurdiak saldu du oraingoan bere burua. Gero Danelek atzeratu, asko behartu du Zabaleta eta pilota arruntzaia jaso du. Gero bolea indartsua, ezker Ormarantz. Horrero itxendek, ez zuen erreza, baino eramateko mugukoa, irututata. 2-7. Pilota aldatu aldute. Beno konturatu, aldatu baldin badute ere. Baietz esan digute oraintxe errealizazioko lankideek. Beraieko hartu direla. Zerbaiten beharra baditek. Bai, hor zulo ezentea, iriki bikote gorrik eta partidu hasteako, ja. Sake aula. Eraman Jose Javierrek ez dio kendu. Txokora Elezkano gerremate ona, jaso Ezkurdiak. Beñat. Frontis erdian jo eta zortzira. Eraman Zabaletak larri. Txokora Danelek. Pelotan gainea, sartu ego gaine.
Erki Zabaleta. Ikain Zabaleta hemen Zortzitik erditik zazpira. Eman zio, Ezkarrake. Bederatzira, eutxi Jose Javierrek. Elezkano pasatzen utzi dio. Gozatu gabea, baina indarrean. Eutxi Ezkurdiak. Azada ikaragarria. Amarretik etxarrendarra. Ezkerra irea luze. Beñat. Haze zartada eman dio. Tanto ikusgarri, jokatzen, errezusta, Elezkano txokora bere burua saldo du. Ireki apur bat Josebak. Botez ezkerzear ikusgarria jaso Danelek nahikoa egin du. Bolea txikitzera eta kanto. Orain arteko kantorik honen hauxe izan da zalantzari gabe. Beñat lehen da biziko aldiz gozatzen eta ematen ikusi dugu. Danelek gaizki aukeratutako pilota bat izan du, ezerregin ez dion bat, eta handik aurrera Ezkurdiaren azken 3 pilotakadak oso onak. Lehen da biziko ezkerzearra erdira, urrengoa Zabalera eta haundia eman da. Jose Javier behar bai, defensa ikaragarri lan aparta indik. Ezkerzearra izan da benetan bikaina, hor atera ditu aurkariak beren lekutik, eta gero boleaka da, gaitzeko abiadan, 8-2, lau egindako ditu Arbizuarrak. Bolea Zelezkano. Jose Javier. Bolea. Zulo handia dago. Baina ez du bihurritu. Eta Zabaletak egurra. Arrua intziok, nahiko indik. Ezkurdia bien tartera luze. Eraman. Atzera. Boleaz ezin. Bederatzi eta 2 gauzak. Gero eta gaitzago, gero eta zailago jartzen ari zaizkide. Elezkano eta Rezustari. Bikote gisa askoz ere sendotasun handiagoa erakutsi dute orain arte. Nafarrek. Eta Jose Javier izaten egun hola jotzen da ikaragarria idana baino bai zuzen eta konfiantza ikaragarri emanez, Alei geztik galduta defensan da bikain aire lanen, hemen atzeti eta behartu benen, ondo, gero aurreti eta frontixerdin bizizebilki pelotak da ikusgarrik ez jo, baino gaintzen lan apartaiken. Gantxo azkarra, eraman Danelek, sotamanoa, eta buruzkai, ederra, 10 eta 2. Baina Ezkurdia, aire laukoten gaur ondona jokatzen. Be airek abiadura, golpea, eta pelota ondo jartzen bai. Bai gotan aurrera markatuta biharren horrekin burutan pasatu. Oso partidu ona jokatzen aire eta aurrera. Galdutako bat izan du eta beste batean bere burua saldu ere egin du. Baina hoiesek gainerantzean abiadura ikaragarria, lana eta bukatzeko garaian ere oso inspiratuta. 6 egindako 10 eta 2 atajuan dago oraindik 22, baina erreakzionatu beharra daukate urdinek. Orain erreakzionatu beharra daukate. Goitik berako bolea eta falta. Orain ere lehen da bizi ezkerrez abiadura handia eman eta Danel behartu. Eta gero goitik bera txikitu. Atxeden setera urdinak. Esertzeko asmori gabe, baina dinamika aldatu nahirik. Errepikapen hauek bai erki ikusten direla txapapeko txokoko kameraren bitartez. Armainak mukuru beteak, makina bat sukalde eta sala eta taberna ere bai. Iñaka
makina bat partida ematen du Euskal Telebistak urtearen buruan, baina haundien hause binakako finala. Bolea zongi erantzun dio Elezkano. Atzera Jose Javierrek. Gozatu gabea. Danelen bolea azkio zer egin. Lehenbizikoan, larri baina lehenbizikoan, Ezkurdia hori eramaterik ez. Hirugarrena Urdinentzat. Elezkanoren sakea. Indar handirik gabe. Zortzi terditik. Eraman Zabaletak, Beñat. Haze zartada eman dion Ezkurdiak. Zabaleta, ongi jartzen bada. Astintzekoa, bai astindu ere. Kontu zerdin bai gatza, Botibolea zeraman, ez zuen erraza. Ormabikoa, ez oso ona, Txokora Elezkanok efektu handiarekin jaso eta atzeratu Josebak. Beña. Gantxo sona. Eraman Danelek. Ezkurdia, gaizki jarri da bere burua saldu, eskuinez. Zortzira, eraman Jose Javierrek, bikain. Bolea. Ireki Ezkurdiak, gantxoa, motz-motzean, jaso Josebak. Txokora, hor da Zabaleta, berak ere jokaldia, eraman Danelek. Ezker sotamano, bikaina, Bergararrak. Kanton asia oso. Biladoa, efektu ondia eman dio Ezkurdiak. Elezkano, ongi Jose Javier. Eskuin sotamano, zongi Beñat. Tanto nekagarria. Gogorra eta nekagarria. Txokora Elezkano, gorrere bere burua saldu. Eta Jose Javierrek naita oinetara jokatutakoa. 12-3, askoz gehiago jokatzen ari dira. Defentsan ere ongi. Bikote gisa askoz ere osotasun handiagoa. Orain arte nagusi dira nafarrak. Pilota zailak eraman dituzte, batzuek eta bestek. Hor ez da ongi jarri Joseba eta bere burua saldu du. Eta Jose Javierrek atzeraka etorri da berriz ere nolako defentsa erakutsi duen. Lan ikeragarritu nahi de Jose Javierrek, defentsan. Igual ez tek izaten nahi hola arritzeko unoitakoa, ondo jokatzen da. Kantonetan jotaka da ikuskarri bat, botiboleaz eraman duen. Gure bai, baina gai zen... 12-3 iragarkiak.
12-3 esan dizuegu Astoreren kamiseta berriak gaur estrenatu dituztela. Eta horren arira bidali du Josu Atorrasagastik mezua. Reusetik finala zuzenean jarraitzen. Haze jai giroa frontoian. Urak dakarren kamisetekin, eskupilotaren olatuan, nor baino nor. Goraintziak Reusera, Josu. Igor Rotaegik jakin nahi du nola irten diren apustuak lehenbiziko sakearen aurretik. Esan digutenez, parean gorrien aldeko joeratxoarekin. Eta zigor berangotarrak, honek nonbait ez du lortu sartzeko sarrerarik eta norbait aspertzen bada, nik kanpoko tabernan. Amabi eta 3. Oso ongi bideratu dituzte gauzak. Ezkurdiak eta Zabaletak, Sakanako aurrelariak eta Arakilibarreko atzelariak. Baina beste 10 behar. Sokora, ezker Ormaio eta irten egin zaio Daneli. Atzera Jose Javierrek, ezkerka da zuzen askoa. Eraman bainate. Pelotaka horreke. Azien bai. Frontis erdin, baina horreke boie berdin. Jose Javier. Ematezien gozaka itzaidala, baina Frontis erdin jarritare pelota ikeragarri biltzen dek eta mila hundi ikendik horratzea. Pasatzen saiatu da Elezkano, pasa ez du egin, baina helburua lortu du. Hau izantezke Jose Javierrek galdun lehenengoa, gaien zen pelota zaila asko eramandik. Defensa ikeragarri erakutsi dik. Launei eskatu, aurreko pelotai eman, oso lan ona iten nahi dut, Jose Javier. Begira, zeinen tako gutxi. Atzetan ia bat ere babesik ez du izaten Jose Javierrek. Eta bestela ere, oso gutxi. Beste zenbaitekin alderatuta, harrituko zinatekete, zenbait pilotarik ze tontorrekin jokatzen duten. Eta Jose Javierrek berriz oso tako gutxi behar izaten du. Jakina eskuek ere lagundu egin behar dute horretarako, baina ahal izan ezkero asko zobe noski, pilota asko zobeto sentitzen da, eta irten ere beste grazio batekin irteten da. Daukanaren eskutek jakina, eta honek badauka. Elezkano estabil egoki. Gaur erakusten ari dena baino askoz ere artetsuagoa da, trebeagoa. Baina oraindik badago denbora. Ezkurdia. Hau, ez. Horrezusta ezin nagusitu eta gaineak gozakaitz eta ez dituk asko gehiagire galdutako, baino bere mailara ezin iritsiz. Ia lokaletik ez dugu amore emango, bikote urdinak emango ez duen bezala, segi pelotan. Ike Mokoroak berriz ez dut sekula ikusi Elezkano partida batetik hain at Zabaleta nagusi eta Ezkurdia bikain. Sake gurutzatua. Eraman, Beñatek, Jose Javier. Geixi, ongi dame. Eztik asko harrotu baino, bile. Eta tanto. Pelota oso biziz egitik eta pelotak ibili ditut emandako, Ez ditu botearrok, errebotea ingurun hor rezustan pelotak bakarrik izan den, baino etxo errebotea jo beharri miniteko pelotokin. Baina hor seien egin da nola zikoan, Zortzitardia.
14-4. Bat eta huts, irabazten hasi dira gorriak, Bana, gero 7 eta bat, 11 eta 2 erdilanetan, une honetan, 10 tanturen aldea, alde ikaragarria. Hau ere bizi-bizi, bederatzitik, eraman Beñatek, ez da sartu Ezkurdia, bien tartera, Elezkano, luze-luze. Ongi, Joseba. Goleakada hundia Ormabikoan. Orain atzera. Ongi mugitzen gainera. Eta bizi. Pilota zaila eraman du boleak. Zirrizta. Jaso Elezkano, baina kanpora. 15-4. Bizi darabil Ezkurdiak. Handiko bikotea da gorria. Ahalik handienekoa bai, hortengo txapelketan. Eta horri egokitasuna eta sendotasuna erantzizkero bikote ikaragarria osatzen dute. Txapelaren txortenak Nafarroara begira. Ezkurdia. Sakeak ez zuen misterio ondirik. Aurrelariari aire sartzeko aukerarik ez ematea, ontxe besterik ez. Baina, Beñat ere, ohiko mailatik urruti gaur. Nagusitu gutxitan eta 5 galdutako, Zabaletak berriz egindako bat badu eta galdutako bakarra. Ezkurdia. Beste bat. Azken bizpahiru urtean atzelaririk onena Rezusta izan da. Istirarik handieneko egunetan behar bada Zabaleta eta Albitxu gainetik izango zituen, baina erregulartasunik handiena Beñatek erakutsi du, sekulako maila erakutsi du luzaroan, baina aurtengo txapelketan ere asko jokatu eta gero iruditu zitzaigun final erdietara bajusiago iritsi ote zen eta gaur ere ala ikusten ari gaitu zen. Bai, beste pelota bat eta bai, Rezusta esan dilene, batekoz beste txapelketa guzti jarrizko behar izan ditugu benak. 3 aldiz irabazi ziren, bikote honi. 3-3. Eta hoi bakik, hoi ez da suertea. Jokatu inberdik, baina atzereko txampa horta iruipen hori matezin. Iruipen hori mandik, Rezusta ez dela puntu hobenen iritsi. Eta Zabaleta eta Ezkurdia berriz puntuko hobenen iritsi dira. Da gaur hori ikusten aidek. Urdinak, biak alabiak, aurtengo txapelketan erakutsi duten mailatik urruti, 18-4 iragarkiak.
18 eta 14, Ezkurdiak eta Zabaletak oso gertu dute txapela, baina oraindik buruan ez, eta pilotaririk onenaren saria berriz Aimar Olaizolatzat izango da, labur-labur aurrera Aimarrekin. Iruditzen bazaizu kantu hau amaitutakoan hitz egingo dugu Goizeltarrarekin. Bere alagara zuekin, hemen txeguzue Aimar. Atera du sakea, Ezkurdiak. Atzera Jose Javierre, garrotu gabe, baina indarrean. Gantxoa. Ez du asmatu, eta bera saltuta geratu da, eta oraingoan bai. Oraingoan erremate ona danele, gaurera, Elena. Aimar Olaizola, arratsaldea. Final tristea doa. Bai, nik uste gorriko zongi, eta urdinak esan nuke berana ematen ez dela. Uste gorrik erresa ideala hintzen, velozia hundia ematen pilotari, eta velozia hortan ikusten dut, urdinak ezinen, ez beinat ezingo zartuz, normale minio pilota gehiago galduze bai, eta nik uste horregatik olako bentajaz. Zeuk aukeran nahiago zenuke kantxan egotea, baina tira, pilotari honenaren saria jasotzera etorrita ere, ez dago gaizki, Aimar. Dudik gabe nahi honula finalen, ez, baina hortik aparte hiltako txapelketak oso gustora, eta sari hori eramaten baldin baut azkenen, alde hortatik pozik, lehen esan duena, askota zen nahi finalen otia. Eskerrik asko Aimar, zorionak. Hala, zure. Pilotaririk onenaren saria Aimarrentzat izango da, zalantzari gabe, gaur Beñatek gaitzeko partidei jokatu izan balu, sekulakoa egin izan balu eta denek punturik gehien berari eman izan balizkiote Aimar berdintzeko aukera bazuen, baina halakorik ez da gertatu. Biurritu Elezkanok, ongi atera du Joseba. Ormabikoa bolea, zindartxu, eraman Danelek. Moztu, Jaso eta kendu, Zaratamarra. Eraman Beñatek. Erki. Lehen bizikoan eraman du Zabaletak, etzen ba erraza. Atzera Ezkurdiak, hemen dator Beñat. Eutxi, ez dira denak ados. Epaile gontzat eman dute, ea errepikapena argigarria den. Baina ikustezan zer gertatzen den tanto honetan. Ezkurdia, bien tartera, aurreratu egin da Danel, efektuarekin Zabalera. Orain berriz. Arrotu eta arriskua lekutu. Beñatek gozaka izegitzen du. Eskuin sotamanoz, barruan da. Haze pilota, txapara joan zaio. Pasatutako pilota. Oso zaila. 6 eta 18, ea Zabaletaren hori errepikatuta ikusteko modurik daukagu. Ezker hormatilean korte Koupere matartu du. Ona izango du. Biurrituren bat. Ea. Lehenengo nirutzatak. Ea hemen ikusiko dugu. Nik uste beti gora doa. Nik uste baietz, Beti gora doa. Errepikapen hau oso ona izan da. Oso ona. Eta hemen ere garbi ikusten. Garbi ikustean. Bikain gure realizazioko lankideak. Goi mailako ikuskizuna da hau. Eseri egin dira pilotariak. Eta guk azken etenaldi bat badugu egiteko, baina bukaerarako utziko dugu. Gutitzera doaz eta. Orain ematen du gehiago arriskatzeko asmotan eta ote da bilen Danel. Aukera hundirik ere ez du izan, hasieratik Gozakaitz ibili da, biak ibili dira Gozakaitz. Izan dunetan ez Biurritu, eta aukera hundik ez izan, baino dik hasieratik ikusi Danel, aukerak izan izkeo arriskatzeko, Zatak irutzen haituanik ordeanik. Hasieratik sartzen eta ikusi diagu, baina zitzaion eskut. Gozakaitz da eskut, ez zitzaion sartzen. Ez zitzaion eskut pelotik ateatzen.
Zabaletak egindako bat, galdutako bakarrarekin segitzen du, eta Ezkurdiak ere galdutako bakarra du. Sakea arro, albezain luze, eraman Zabaleta. Ireki, atzera danele, Gerki mugitzen ari da orain. Eta Ezkurdia eramaterik ez izan atzeraka etorrita. 7 eta 18. Ea, estutu bat emateko gai behintzat badiren. Pilotei dagokienez, Josean esan diegu, pilota ederrak iruditu zaizkigula. Baina materialak ere izango zian egin batean eragina urdinen errendimenduan. Pizka bai iruditzea eta pelota hor aurren habilituenak mugitzea kostatzen zanak, eman beharreko golpea, eman beharreko gehituen eta indarreko pelota hobeto etortzen zaizkienak. Eta Zabaletak eta minikera garri die. Oain daikien haurek desberdine. Pelota hau, desberdina hau manejatzen da erresagoak eta... Beste upeleko sagardoa ematen dik, bai. Eta nik uste Elezkanok eta beak pelotak ateatzeko garaien ez dela asmoatu baina arte. Hau dala ben pelota dituzatan. Lurren da gutxi biltzeana, manejatzen errezagoana, jotzaileak eta min gutxi dituena. Bote arroxiagoa ere bai. Eta hor saietxetik eta asko zerosoago aritzen baita bainat. Bai. Haze zartada jo duen Zabaleta. Apoa. 8 eta 18. Pankartak ere ugari. Elezkano. Gainean da, indarra hundian irten baitzaio. Goleaz Ezkurdia, golea onna oso. Beste pilota erraz bat galdu du Peñatek. Emakumeetan Olatz Arrizabalaga eta Leire Etxaniz izan ziren binaka txapeldun maila nagusian, promozio mailan berriz Aino Aurien eta Amaia Bikario. Gizonezkoetan promozio mailan Agirre eta Iturriaga, eta gizonezkoetan maila nagusian Ezkurdiak eta Zabaletak. Kasik eskuekin ukitzeko moduan dituzte txapelak. Atzera Ezkurdiak. Ezker sotamanoz azkenean eraman Beñatek. Aze zartada jo duen etxarrendarrak. Partiduko pelotak adeko bena. Errebote ingurutik eraman Beñatek. Atzera Josebak. Oinak airean zituela sartu da. Hor bebetik Zabaletak ongi eskatu eta atzeratu. Eskatzen, atzeti aurrera jundago ondo eskatzen ari de. Larri baina iritsi da, atzera Ezkurdiak ongi errezusta. Emantzio goaine. Asko ematen. Eta gutxi galtzen. Eta ongi eskatu eta... Sendotasune behintzat, goaine arro eta garbi eta arro. Elezkano. Zabaleta, 6 erditik.
Gansoa. Ez di diskutatzen, ez di markatzen. Orain baino etorri handiagoarekin ibili du gaurtengo txapelketan, Josean. Bai. Beste maila batean ibili zituan hor lehenbiziko fase luze hartan. Bai. Ezkerrez normabikoa txapapera. Baina justu antzen iritsituk eta gaur ikusten nahi de. 28 eta Josemairen mezua jaso diagu. Aurten Ezkurdia manimano beste salto bat emateko moruen ikusteiat. Eta garri biti, Indarra mango ziogon eta morala mango ziogonek, txapelketako... Gero, pilotan luzatzen eta pilotan mugitzen eta luzatzen ere ongi ari du, Guain konfiantzak eta jokukin ikusten dek. Kolpe handi asko hartutakoa da Ezkurdia. Baina langilea da. Eta txapel handi bat lortzear hain gertuko eta hain adiskide duen, zentzu guztietan hain gertuko duen Jose Javier Zabaletarekin batera. Iesekitakoa erori eginda gainera Jose Javier. Ez du ezer. Zergatik heltzen zioan baino. Oleaz Danel. Ireki Ezkurdia. Ongi Danel. Kampoa, ez gora. Eman bai, Galanta. Baina goiko txapara. Zabaletari begira. Geratu gara denok. Ez du errenik eta kezkatzeko moduko keinunik egiten. Baina hemen txeguzue. Horrezagit, ze gertatu zaion. Eskuina okertu behitu. Eskuino zangoa lurrean jarri duenean, hor asko bihurritu du eta korputzaren pisua dena hortxe jarrita zuela gainera. Eltze zio, zehatze zio. Eltzen dio, baina tira. Ez du bestelako ondori hori izango. 21 eta 8 Ezkurdiaren azken sakea. Elezkanok Zabaleratu erantzun dio. Eta Jose Javierrek berak bukatu nahi izan du partida. Jaitsi egin nahi izan du. Gehiegi jaitsi du. Ezkurdiaren jarraitzaileak hor. Kantxara irteteko irrikaz. Segurtasun arduradun batzuk badira hori eragotzi nahian, baina ez dakit lortuko ote duten. Asko dira eta hundiak. Bederatzi eta 21, Aserre, Jose Javier. Hiru jorekin irabazi zuen txapela, orain 5 urte. Bigarrena luke beraz, Ezkurdiaren berriz, estreinakoa litzateke. Jose Javier. Eraman. Bebetik. Ongi Ezkurdia. Beti Zoardi eta Sendo. Efekto handiarekin txokora Lezkano gordo aukera. Bebetik iritsi ingo da Jose Javier. Berak jokaldia. Eta hortxe bukatu da partida. 2018 urteko binakako txapeldun. Joseba Ezkurdia eta Jose Javier Zabaleta. Bere alagara elkarrizketekin minutu bateko etena.
22 eta 9 irabazi dute. 2018 urteko binakako final nagusia, Ezkurdiak eta Zabaletak hasieratik oso partidan sartua, oso ongi, sendo, indartsu eta inspiratuta ere bai Joseba Ezkurdia hortxe da Arbizuarra Elenarekin. Pozez txoratzen dago mutilea eta ez tarritzekoa Joseba Ezkurdia zoriona. Bai, eskerrik asko. 5 urte eta 3 hilabete profesionaletan debuta egin zenuela eta iritsi da, hementxe da, txapeldun binaka. Bai, ikeragarri ez da. Azkenen, aurreneko helburua profesionaletan maila ona bat zen. Gero partiu importantean atarin askotan ditutakoa naiz, burrukatzen saituak. Nire pasioa da, ikeragarri gustatzen zait, da irazitan, netzako premio ikeragarrie, da oso pozik. Tira, zure ametsik ederrenean ere ez jokatu duzun finala? Egiz, esan ez. Azkenen, hasten zehar nahi gabe bueltaso bat diziozu, hau inbarde, pelikula asko egin dituzu, baina enun inoiz betxatzen, ez da. Baginak egon sobrullu barra ginula idazteko, guk partiu hona indeula. Behaiek igual txapelketako unik kaiskarrena izan du, ez da behaien egunera izen, da gutzako errezago izan da. Bikote oso sendoa osatu duzue, Joseba zeuk pilota bizi erabili duzu, Jose Javier Zabaletak eman eta galdu gutxi, tira, bukatu duzue txapelketa maila ikaragarrian. Esan oso guztua, ez da, beti esate ginen hasieran, inkomodo ez ginen gure joko egiten, paio asko, eta gaizki ez da, baina biharren bueltatik aurrera ja hobekio, gustuago, Zabaleta maila ikaragarri dauke, gozada da behakin jokatzea. Eta egizan, zenibeletan gure mailiko bena eman du, jareja egin du, eta oso pozik. Bueno, hasieratik oso aurretik joan zarete, uste baina askoz ere gutxiago sofritu duzue, egin diazu labur bada ere finalaren irakurketa bat? Bueno, nik uste gu ongi hasi gala esan duten, igual behaiek ez duen unik jobena izen, ni horra urtan zuk esan bezala velozia ematen saiatu nahiz, gero anguloak hartzen ebai, eta sensazio oso honekin ez da, behotzen hasi nahi zenetik sensazio honan itun, lasai neon, da oso guztua ez da, eta tanto burrukatu dugu, markagailue alde bate utzita, gugure inberra ginula, tanto, eta nik uste hori izin da sekretuetako bat. Joseba, izango du txapel honek eskaintza berezirik? Bai, jende asko ez da, zen aite ama, jende asko ez da nire egunero neratzetik daudenak, pilota mundu Txaniz, Juan, gau zentru unen dauken taldea, Ruben Aiarra, Mikel Broizekin, eta gau nahi nukean goratu, lehen Gozo Alberto eta Soan Juanekin ez da, behaia pilota zela morratu zen, da nun daudela de, seguru gure indarra bihatzen daudela. Elkarrekin ospatuko duzue, Jose Javier eta zeuk eta zuen zaleek, danak elkarrekin ospatuko duzue. Bai, guain, festa ingo dugu, eharkia faldu, da bi batea, azkenen, ni uste politia dela, bike gertuko, jende asko juntatzeko aga, eta aurreneko txapel honenik uste merezi dula. Non, Joseba? Arbiztun bertan inberdu. Eskerrik asko eta zorionak, Joseba. Eskerrik asko. Erabat, unkituta Joseba. Hainbeste belar ondoko hartu ondoren, estimatu ere gehiago, Josean. Bai, eta hau lan haindako pelotariek, gaztetatik, eta profesional eta pasazki hori pasara hundik hartu izki, momentu txarrak izan izki, baina honak etorrituk. Eta honak etortzeko lan asko inberrik, eta hone lan haindik, lan esaituk. Bere zindako pelotariek. Bai. Lanaren poderioz bere burua pilotari egindakoa, gero doainak ere baditu, daukan gorputza, daukan indarra, mutik indartsua da oso. Baina kolpe handiak hartutakoa, eta besteak beste, gogoratu behar da, profesionaletara pasatzeko ere ez zuela. Honek eskaintzarik, ez asegartzetik eta ez aspetik, eta azkenean bere inguruko batek lortu zuela, aukera bat ematea, eta hemen, 2018 urtean txapeldun Ezkurdia eta Zabaleta. Geroxeago harrapatuko dugu atzelaria ere. Hemen dituzue trofeoak eta txapelak eta sari banaketari ekitera doaz. Eta pena izan du Josean batzuek
asko jogatu ditek, baina beste oso itxura kaskarra eman ditek. Bai, este final ona. Daukatenetik oso urruti geratu Este ditek. final ona izan, aurten makina partidu hon ikusi du txapelketan. Partidu hon asko izan dut, txapelketa ona izan dut, baina finala ez dugu ona izan. Eta txapeldunek oso ondo jokatu dira, baina batipa resusta behintzat, ben maiatik behera hondek. Ez dik agindu, ez dik errezta, Jose Javier hon baten aurroka agintzea, baina geho gozaka itzibilieketan galdu asko indi. Bederatzi galdutako. Bai, txapelketako eta aspaldiko partidu txarrena jokatu dik resusta. Eta bikote gisa ere, aurtengo txapelketako partidari kaskarrena hause izan dute, zalantzari gabe. Aurtengo txapelketan partidari gehien irabazitako bikotea horixe da. Baina, azkenengoa irabazi beharra dago, txapelak lortzeko. Eta lau pilotari hori ez gain beste bat ere badoa, Aimar Olaitzola, aurtengo txapelketan pilotaririk hoberenaren sari bat ere bazen. Eta punturik gehien bildu duena Aimar Olaitzola izan da. Eta orain lau finalistak podiumera. Txapeldun orde joan dizkiete. Trofeoak biak ere oso serio. Oso begitarte serioak. Oso kopetilun. Buru makur daude bi mutilak. Ez galtzeagatik bakarrik. Galtzeko moduagatik behar bada are gehiago. Eta orain irabazleentzat trofeoak, propagalantak, eta azkenik txapelak. Binakako txapeldun promozio mailan Agirre eta Iturriaga 22 eta 21 doi irabazi zieten. Pello Etxeberria eta Jaunarenari maila nagusiko finalean kolore bakarra izan dugu, kolore gorria. Ezkurdia eta Zabaleta txapeldun. Zabaletak berak ere gora bera handiak izan ditu. Jokoz ere bai. Hau ere, kolpe dezenteak hartutakoa da, gero lesio larriak dezente izan ditu. Baina berriz ere, gorengo koskan, lehen hiru jorekin. Txapeldun izana. Hiru jorekin, gain zaila, pentsatuko zuen edo esango zuen bakarrematek. Baina lehen gurtea zen, Jose Javierrek. Eta ondo hauen da konfiantzakin da jokukin dauden eharra ikusteko. Zela ikaragarrie Jose Javier. Brillo ondikoa. Ikaragarrie. Da gaurren partio eharra jokaturik. Sendotasun handia, eman asko. Eta atzelari txapelduna eta bigarren txapela du Jose Javier Zabaleta etxarrendarra. Aurrere, Xabi. Jose Javier, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, bigarren txapela. Bai, oso pozik ez. Nire bigarren txapela profesionaletan eta egia esan oso pozik. Gaurkoan, espero baino errazago, Bai, nik uste Joseba partioa handia induela eta bueno, Beñatek igual bere eguna ez duela izan. Danelek saiatu da, baina bueno, hori nik uste dute partioa gondela atzean, ez? Beñatek igual ez duela beste unetan bezala asmatu. Bi urdinak egon dira mailatik bera, esango nuke. Bueno, ez dakit, ez? Danel aukerak eta izaten zituenean, bueno, nik uste dut ere asmatu dela pixkat, ez? Baina, bueno, Joseba nik uste dut aurrean den asmatu duela, defenditzen, eta bueno, tantoak ere bukatzen den asmatu du, ez?
Zuek finalerdietan hartutako bideari jarraitu egin diozue, indartsu, sendo utxik egin gabe gaur ere partida serioa, Joseba oso ondo, zure bai. Bai, hasierako tantoentan, ez? Hasi garaia nik uste dute biak ongi jokatzen, oso serio, batez ere Joseba, dena asmatzen. Bueno, beste aurreko gunetan bezala, ez? Nik uste dute hasiera ona eman diogula partiduari eta horregatik bueno, partiduan ongi sartu bat. Hori final batean pentsatzen dut ere garrantzitsua dela. 7 eta bateko aldearekin atzetik joanari kosta egiten zaio buelta ematea eta final batean agian gehiago, ala? Bai, beti 4, 5, 6 tanto atzetik hasten zarenean, bueno, ikaragarri kostatzen da gero buelta ematea, ez? Eta, bueno, nik uste dute aprobetxatu dugula, ez? Hasierako emaitza hori, eta gero, bueno, saiatu gara mantentzen, eta, bueno, bukaera arte behintzabe mantendu dugu bentaja. Bueno, txapelketa oso luzea da, urrutik geratzen dira lehenengo itzuliko partidaiek gora bera haiek, eta beti gorako ze txapelketa, ze amaiera eman diozuen? Bai, amaiera oso polita, ez? Izugarri polita, txapelarekin etxa goaz, eta bueno, ikaragarri pozik, txapelketa hasieran, bueno, ez genuen igual honeaino iristea, ez nuen pentsatzen honeaino iristea, hola txapela etxaera matea, eta bueno, ikaragarri pozik. Horre, amaiera aldera sustotxo bat izan dizutakit bihurritu egin duzun orkatila, alare azkeneko tantoa dejadatzuk amaitu duzu. Bai, bueno, hor bihurritu dut ez pixko bat orkatila, baina, bueno, guain ari naiz pixan mugitzen, eta, bueno, ja ongi dauka, bihar partido dauko berriz, eta, bueno, bihar jokatzeko ongi nago. Bueno, eta eskintzarik txapelak izango du noski. Bai, bereziki bi pertsonoi, eta, bueno, hori, bai. Zuretzak gordeko duzu, zorionak. Hori da, eskerrik asko. Beretzat gorde du, baina bi horiek jakingo dute, zalantzari gabe, Ezkurdia berriz bere eskaintzan lehengusua eta osaba biak joanak izan ditu gogoan. Daniel Elezkano ere harrapatu ahal izan du Helenak burumak urbai, baina beti bezain jator eta prest, aurrera. Bai, alaxe da. Daniel Elezkano, konturatzerako ez ote du final honek eskuetatik ihes egin? Bai, bueno, genekien hasierak zelango garrantzia zeukan eta ez gara ondo hasi, ez? Baina, bueno, haurik gehiago izin diren ikuste dut hasieratik bukaera arte eta bueno, zorion du eta aurrera begitu, ez? Sekulako txapelketa jokatu duzue, final laurdenetako ligaskako bikoterik sendoen eta honena izan zarete zalantzarik gabe, eta behar bada aurtengo txapelketako partidarik eskasena hain justu ere finalekoa izan da. Bai, bueno, hau holan iziten da, ez? Egi esan, oso pozik hau zein dugun txapelketakin, baina, bueno, behin hemen egon da, dan hori irabaztea guztetan jaku, ez? Eta, bueno, pena handiegaz goaz, batez be galtza gauza bat da, baina ez dugu gure maila emon, ez? Eta pena hori, baina, bueno, baina txut. Hau holan da, kirola holan da, eta haurik zorion du, gehiago izin dire, eta aurrera begitu. Gaina erdetuztak 9 pilote galdu ditu, eta nik ez dakit azken 3 urte hauetan Bergararrak izan duen horrelako partidurik horren beste galduta, seguruena ez du izango. Bueno, nik usteot ez dugula gure maila emon, eta haurik izin dire horrin errudunak, ez? Haurik asko jokatu da bide pelotan, asko emondotxi, eta bueno, gehiago izin dire hasieratik bukaera arte, badin dutxet. Haurik zorion du, eta bueno, bentsat oin arte indogun txapelketakin gelditu beharko gara, egi esan oso gustora jokatu dugu elkarrekin, nik uste dut txapelketa oso nahi indogule, ni pentsat nire partetik partidu askotan ikaragarri disfruta bot, eta bueno, pena, finalean maila emonez iznizitea, ez, baina bueno, bain ditut, ingo gulan eta ia beste bat atorren. Bai, gaur behar bada ez duzu izan ere aurreko partietako edo txapelketa honetan askotan eta askotan erakutsi duzun dira hori, ez? Ez, bueno, azkenean askotan saiatu naz, ez, urrunetita sartzen, baina bueno, ez da posible izin, haurik asko, bai, nesut asko emondotxie pelotari, domina behin daurie eta gehiago izin dira, ez, eta bueno, bai, nesut. Pena, hainbeste jentea, hainbeste lagun, familie guztiek hemen izin daba maila emon ezin izitea, baina, bueno, guk maila espogu emon, haurin errua izin delako da.
Dena den Danel, orain txapelketa amaituta baloratu egin behar da egindako lana, eta lana bikaina izan da. Ba, bueno, baina inotxutez, gaur indugun partida inde, ez da bat pozik joaten etxera, baina, bueno, nik uste txapelketa guztie kontuen hartute, oso txapelketa hona indogule, ez? Eta, bueno, baina etxun nik bentsat, asko disfrutagot partidu askotan, eta horrekin gelditu dako naz. Bueno, ez da txapela lortzerik izan, baina tira, ospatu behar da, finalera iritsi izana, ez baita hori askotan gertatzen, eta oso zaila delako final bat jokatzea. Bai, argi dau, bueno, gaur pasetan zala ospatu ingo ginule, lagunek eta familiek emondoztien laguntasune handi izinde, eta bueno, ospatuko gu, eta lan ingo gu, ja beste bat atorren ikusteko. Ospatu ba, merezi duzu, eta eskerrik asko Danel, zorionak zeuri ere. Bale, eskerrik asko. Txapelketa haundia jokatu Danel Elezkanok, haundia, eta iruditzen zait aurtengo honetan beste koska bat igo duela. Partida batean baino gehiagotan erakutsi du bere gain partidaren zama hartzeko ahala eta kuraia eta joko handia ere, bai hainbat norgehiagokatan, baina azken txanpa honetara biak ere pixka bat ustuta iritsi dira. Eta Beñat Errezustak ere ez dio muzin egin elkarrizketari burumakur, baina izketarako prest. Aurrera, Xabi. Bai, alatxe da, burumakur ikusten dugu Bergarakoa, baina hementxe da, eskertzen diogu. Beñat, bueno, ez da posible izan, ez da zuen partidarik onena izan, agian txarrena izan da txapelketa. Bai, usten dut Danele bera kulpa gutxi eukio dela, uste dut neuria izan dela kulpia, bueno, ez da izela esan, baina, bueno, bai, uste dut partidutan adomina doztela, partidu banean inkomodo, bueno, nipe gauza gutxi itzen eban, da pelota da sodanak erak eman da, komodo jogatu debe, eta hola imposible izan da. Hasieratik gainera, ezin pelota gozatu, ez dakit pelotak ere ez trikusia zuen edo bestela izan da. Ez, pelotak ona hasien jokatzeko hasien, ez daukate inungo eskuseik. Neuen naiz pape ondo egon, konfiantza bariko, esan dutena. Ni velocidade gutxi ematen, erak norbea gutxi emandakoan normalian kontradizio gehiago emoten dota eta hortik junda, ez? Partidutana defenditzen, alzana defenditzen, eta bueno, hortik aparte fallo asko inditxut eta partidu txarra. Bai, uste du bederatzi pilota galdu dituzula, aspaldian etzen duen horrelako, nik esango nuke azken 3 urtetan ez dezula horrelako kopururi galdu. Bai, da aparte pelota galtzia, ez galtzia gauza da, baina aparte jokatzeko ordean sensazioa, ez? Nipe neukan sensazio hori dominatzera pasatzekoa, esaten dutena. Denboran alzan eritzen, alzan egian defenditzen, baina pelota oso ona neukanian menotan eze behitzen eta esan dutena. Ahazteko partidu bat, penia holako final baten izetia, baina bueno, aldan buelta emango jau eta torreko partidu gehiago. Bai, 7 eta 1 aurreratu dira, hori ere final batean, horri buelta ematea ez da erreza izango buruz ere, eta kantxaratu zaretenean gorputzaldi txarrarekin edo ez bestela? Ez, bueno, egiz esan hori konfiantzia pixka galduta, eta erape kontradizio txarra dian etzako, ez, esaten dut, atzalari bat entzat, igual geixen kastigatzen da parejea dira, bixiape asko emoten dutzenak, eta bueno, norbea duda batzukin baldin badago, orduan da garbixo ikusten dia duda horrek, eta bueno, hone kontra hemen eser disimulatzeik ez dago, eta esan dutena. Inkomodo, jarri ezin da, peloti askar zetorrenian duda askokin eta ezin ja. Eskua ondo zenaukan, eo? Bueno, igual nahi bezala ez, baina ez dut hori besta eskusa, ez? Bueno, igual, temporada bat nahi bezain ondo ez, baina gaizki bez, eta bueno, horrek igual, nahi da moan entrenatzen besta ulagatzen, eta bueno, igual entrenamentu nahi beste entrenatzean faltia bai, baina ez dut. Ez da inungo eskusia, pixka konfiantza faltia, burua be lan nahi txenda, eta zinean ibilin ez bai. Hirugarren finala zen jarraian zuk giro hau aurrek urteetan ere bizan duzu pena, Bergaratik ere autobusak etorri dira, eta... Bai, pena batez be jendiagatik, Danelati bai, Danel behan lehenengo finala, eta bueno, lagundu jatena baino gehiago, lagundu ezin izena penia, baina bueno, nik alde banean burrukan indo, dakit hori, oso partidu txarrin dutela, zinean ibilin ezela denborana dependitzen, baina bueno, hurrengoen esan biakoa. Zeran esan dezuna, ez da, honi buelta eman behar zaio eta aurrera. Bai, esatoten amendik aurrera partidu faltaik ez da hongo, bueno, poliki honi buelti eman, konfiantzia hartzen jun, partiduak eta entrenamentuak itxen jun, eta bueno, partidu biago etorreko dira eta jungoa mejoratzen bai. Animo, Beñat.
Bale, eskerrik asko.